Haur eta familien besarkada beroena jaso dute gaurko arratsalde hotzean Pirritx, Porrotx eta Marimototxek Iruñeko udalak ezarritako behin-behineko suspentsioa eta gero. Milaka lagun, milaka haur eta milaka heldu batu dira gaurkoan elkartasuna adierazteko pailazoei eta haiek agindu dute udalarekin edo udalik gabe bertan egongo direla. Aurretik prentsaurrekoan Inigo Santxo abokatuak azaldu du prozedura ohikoa izan dela kontratazioetan eta aldatu egin den gauza bakarra funtzioaren izena izan dela, baina funtzio hori soilik pailazoek egin ahal izan dutenez, onargarria dela osoan kontratazioa eta beraz ez dagoela aitzakirik edo ez dagoela argudiorik bertan bera uzteko azaroaren 29ko funtzioa. Zu, eman musu, begiak tximistaz betetan augazu. Koloretako opariak helarazi dizkiote Pirritx, Porrotx eta Marimototxek Enrique Maiari. Azaroaren 29ko ikuskizuna, behin-behinean bertan bera uzteko erabakiari zentsura egotzi diote pailazoek eta irrien tsunamiari esker Iruñeko udalarekin edo gabe, aurten Euskal Herriko hiriburuan izanen direla azpimarratu du gaurkoan Olentzerok eta Mari Domingik lagunduta hirukoteak. Inigo Santxo abokatuak jarraitutako prozedura erabat legala dela azpimarratu du eta ezaugarri marxistak ikusi dizkio Marx Anaien A Night at Opera lanari erreparatuta. Taldearen ibilbidea errepasatuta eta euskal kulturak Nafarroan aurkitutako trabak gogorrak ekarrita, bertan bera utzitako kontratazioa ohiko moduan egin duela gogorarazi du Porrotxek. Ointe da 4 urte, Iruñera eta Nafarrora koloreak itzuli ziren eta gure kasuan normalizazioa. Horregatik hasi ginen orain dela 4 urte baluarten gure saioak eskaintzen. Eta eskaini ditugu aurten sinatu dugun kontratu berdinarekin, sinadura berdinekin, hitz berdinekin. Pirritxek bere aldetik taldeak egindako ekarpenak azpimarratu ditu. Euskal kulturari eman diogu nolabaiteko begirada. Eta eraberritu ditugu euskal kulturan urtean zehar hainbat tradizio eta usadio, hain naparrak ditugunak. Azkenik Marimototxek udalaren eskutitza irakurri egin du. Esaten du, no vengáis a Pamplona, hay untamiento. Zer da, ayuntamiento edo ayuntamiento? Inigo Santxo abokatuak udalaren jarrerari zentsura egotzita hasi du bere hitzartzea. Ziratik ikusten duen hemen arbitrarietate handia zegoela. Eta zer da arbitraritatea esango du bakarren batek? Arbitraritatea kasu honetan da zentsura, argi eta garbi. Kontratua zen aurreko 4 urtetako kontratuaren berdintxua. Desberdinak gauza baten, aurten beste ikuskizun bat kontratatu egiten zelako. Nafarroako kontrataziorako legeak salbuespen bat xedatzen du eta salbuespen horretan da kontratu artistikoak. Hau kontratu artistikoa da? Bai. Santxok hauteskundeen aurretik udal talde politikoekin, Navarra sumarekin salbu, batzartu zirela azaldu du, eta jakinarazpena hauteskundeen ondoren emango zutela aditzera bermatu zuten ikuskizuna ez politizatzeko. Nafarroako kontseilua abenduaren 4 baino lehenago batzartuko ez denez, suspentsioa etetea eskatu diote gobernuari. Prentsaurrekoa amaituta Iruñeko kaletan haur eta familiei kasua azaldu eta Iruñeko udaletxean alkateari zuzendutako eskutitza utzi dute. Zu, eman musu,